Kaixo guztioi, bideo honetan xakea nola jolasten den azalduko dizuet. Xakeak bi zati ditu. Lehenengoa taula da, eta bigarrena piezak dira. Orain piezei buruz hitz egingo dugu. Xakean kolore txuriko eta beltzeko piezak daude. Zure kontra jolasten duenaren piezak jatea edo kentzea da xakean egin behar dena. Baina bestearen piezak kentzeko, zure piezak erabili behar dituzu. Orain goazen piezak ikustera. Sinpleena peoia da. Aurreko laukira bakarrik mugitu daiteke eta atzerantz ezin du joan. Baina beste pieza batzuk jateko diagonalean joan behar du. Dorreak aurrera, atzera, ezkerrera eta eskubira joan dezake, eta nahi den lekura arte iritsi daiteke. Nahi bada tableroaren punta batetik bestera joan daiteke zuzenean. Alfila diagonalean bakarrik mugitu daiteke, eta ezin du marra zuzenean aurreraka edo atzeraka mugitu. Nahi den lekura arte iritsi daiteke. Zaldia pixka bat zailagoa da. L forman bakarrik mugitu daiteke, hau da, bi lauki aurrerantz eta bat alde batera. Gainera, zaldia beste piezen gainetik salto egin dezaken pieza bakarra da. Erregina norabide guztietara joan daiteke, eta nahi den lekura arte iritsi daiteke ere. Erregea pieza garrantzitsuena da xakean. Beti babestuta egon behar da, ez dutelako jan behar. Arriskuan baldin badago xake esan behar da, eta jaten badizute galdu egiten dezu. Erregea jatea lortzean xake mate esan behar da. Norabide guztietara joan daiteke, baina lauki bat bakarrik mugitu daiteke jokaldi bakoitzean. Bukatzeko, piezak taulan nola jartzen diren ikusiko dugu. Piezak bi lerrotan jartzen dira. Bi puntetan dorreak jartzen dira. Dorreen ondoan zaldiak daude. Zaldien ondoan alfilak jartzen dira. Gero erregea eta erregina daude. Desberdintzeko nondoan bakoitza truko bat dago. Erregina beti bere koloreko laukian doa, eta erregea beste laukian. Bigarren lerro guztian peoiak bakarrik daude. Hau izan da guztia eta eskerrik asko ikusteagatik.